Mugimendu literario handiak, unibertsalak, 19. mendearekin amaitu ziren. Hain zuzen ere, erromantizismoa izan zen, ikerlari gehienen esanetan, azken mugimendu unibertsala. 19. mendea bukatzea hartzela, arte ederretako eskoletan erakusten zen errealismoaren aurka jo nahian, artista gazteak arrazoia eta zientifikotasuna baztertu eta ideien munduan murgildu ziren. Errealitatea islatu ordez, artistak bere sena iradoki nahi zuen, bere obraren bitartez. Dela burgesia kritikatzeko, dela sentimenduak adierazteko, dela irakurlea edo ikuslea asaldatzeko. 19. mendearen azken laurdenean eta 20.aren lehen herenean, Euskal Pizkundea deitu dugunak iraun zuen bitartean, Europan 11 ismo sortu ziren. Simbolismoa, modernismoa, dadaismoa, espresionismoa, surrealismoa, ultraismoa, futurismoa. Garai hartako ismo pilaaren berri emateko, eragin handiena izan zuten korronteak aipatuko ditugu. Hemeretzigarren mendearen azken laurdenean, Frantzian sortutako mugimendu literarioa da simbolismoa. Poesia simbolistak didaktikotasunaren aurka jotzen du zuzen-zuzen, sentsibilitate faltsuak agerian ustea du helburu, eta deskribapen objektiboetatik ihes egiten du. Ezin ditu jasan errealismoa, positibismoa eta zientifikotasuna. Poeta simbolisten ustez, misterio haunditzat daukaten munduan sartzeko, ametsen eta azpikonzientearen eremuan murgildu behar da. Horretarako, logika baztertu eta obra artistikoa sentimenduen iradokitzaile bilakatu behar da. Oinaze hori, oinaze, denborak bizia jaten du. Bihotza marraskatzen digun, etsai iluna azten eta indartzen da guk galduriko odolaren bidez. Verlaine eta Mallarmé izan ziren talde simbolistaren gidariak. 12 urtez aritu ziren simbolistak jo eta ke lanean. 19. mendearekin batera sakabanatu zen simbolisten taldea, baina haien jaraunspena ez zen alferrik galdu. 20. mendeko poesia gehienaren abia puntu izan ziren simbolistak. Udazkenaren arrabitaren zotinak, bihotzeratzen zerauzkidaten musinak. Espainiako modernismoak Frantziako simbolismotik eta parnasianismotik edan zuen. Simbolisten gandik bertsoak taxutzeko askatasuna hartu zuen, eta parnasianismoaren jarraitzaileen gandik estetikarekiko eta forma poetikoekiko ardura. 20. mendearekin batera, ordura arteko positibismoa, hau da, zientziarekiko eta arrazoiarekiko fedea, galtzen hasten da. Europan ziren gudek eta liskarrek ezkortasuna edatu zuten olerkarien artean. Ideien borreroek zuten lurra nahigabetu. Zoko itzaltxu batera da gizateria bildu. Dituela erra eta gerra zinez barneratu. Olerkari modernistak iraganarekin hautsi nahi du, inoiz jorratu ez diren bideak hartuz, eta ustekabeko adierazpideak bilatuz. Horrela sortu zen artea arteagatik esapidea. Artista modernistak objektu artistikoari ematen dio garrantzia, bertsoaren taxuerari eta metaforari. Sentimenduen adierazpena elementu anekdotiko bilakatu da. Putzu bakoitzean izargorrak dira lotan, eta urak dardar gortinak aireari.
Lehen Mundu Gerran ez parte hartzea erabaki eta Suizara erbesteratu zen artistat gazte talde batek sortu zuen dadaismoa. Burgesiaren ideia estetikoen kontra aritu ziren joetake. Tristan Tzara eta Marcel Duchamp izan ziren dadaismoaren sortzaileetako bi. Lurrak estuturik nauka, larritasunak asaldatuta bere ukabilean. Eta inork ez du mugitzen. Euli baten hegaldi abiatzea entzuten da une berean, eta eguna biltzen da helburu bat iso. Giltzapera ditzagun zapietan banatzen gaituzten minutuak. Mila bederatzieun eta hogeita bigarren urtean, dadaismoak indarra galdu zuelarik, hainbat dadaistak surrealismorantz jo zuten. André Bretonek aipatu zuen lehenbizikoz surrealismo adierazpidea korronte berria definitzeko bere manifestuan. Bertan, sorkuntza artistikoan ametsek duten garrantzia azpimarratzen zuen. Maitasuna ororen goitik. Oro, konpontzerik badago, Paris hiri handi bada. Surrealistek, erreala irudikatua, pentsamendua ekintza, espiritua materia, dikotomiak hautsi nahi dituzte. Hau da, bizitzaren eta artearen artean sorturiko etendura berrosatu nahi dute. Surrealismoak gizakiaren askapena eta ametsen naiz inkontzienteko mundu ezezagunaren bidezko jarduera sortzailea aldarrikatzen du. Pentsamenduaren mekanismoak azaltzen saiatzen da idazkera automatikoa erabiliz. Hau da, gogoak inolako kontrolik ezarri gabe egiten den idazkera. Horrela, edozein lotura logiko apurtzen da. Kontzientziak ezkutuan mantentzen dituen kontzeptuak nahasten dira eta irudi onirikoak eta metafora ausartak erabiltzen dira. Ez dut atzera egin nahi. Zure esku argi eta nahasiak niren ispilu giltzapetutik jaioak. Doktrina estetiko jakin eta zehatzi gabe, surrealismoak asko lagundu du sortzaileak bere indarrezkutuak askaditzen. Figurazioa landu zuten izen handiko artisten artean Max Ernst, Luis Aragon, Salvador Dalí, René Magritte eta Man Ray aipa daitezke. Eta abstrakzioa landu zutenen artean Jean Arp, André Masson, Yves Tanguy eta Joan Miró.